Aetek egin ote du etxeko lana, Aitor Aritzetak agindu ziguna. Aitor, kaixo egunon? Kaixo egunon. Zaramos, oso ondo, bai. Etxeko lana jarri genien gure entzulei, ez dakit bakarren batek egingo ote zuen, egin ez baduzu ere lasai, Bizitza ez da gaur bukatuko, eta gaur bertan indezakezu edo datorren astean hemendik hilabete batera. Eta oso erresa zen, kontua zen, idatziz jartzea, bueno, egia pandemia garaian gauza txarrasko pasatu zaizkigula denoi. Batzu larriagoak, beste batzuk ezain larriak, baina gauza txarrasko. Eta badukagu, gauza txarrei bueltak emateko zera, ohitura, ez da? Gure burua flagelatuko bagenu bezala, gure buruari erasoitea gustuko bagenu bezala. Bale, pues hori moztu egin behar da, ze horrek ez du zera etorkizuna handirik, ez da? Eta horrek galbidera eramango ditu, bueno, galbidera, no? Kontua da, gauza txarrak eta onartu behar dira, baina gauza batekin, hartu paper bat eta idatzi, pasa zaizuen gauza txar bat eta jarri hor, bale. Baina gero, ondoan jarri, gertatu zaizkizuen gauza honak. Eta guztiak idatzi, eta ikusiko duzue nola askoz ere hobeto egongo zareten, askoz hobe, ez da? Bai, hala da. Gure burmuina aipatzen nuen bezala pasaden astean oso trebatuta dago historian zehar gauza txarrei begiratzeko, gure biziraupenerako egokiagoa dalako, baina claro, horrek kalte ordainak ekartzen ditu, ez? Esaten zenuen bezala batzuetan arreta gehiegi jartzen dizkigula gauza txarrei eta gainetik pasatzen ditugula gauza honak eta ez da antzakota hartzen ditu gauza honak eta importantea da gure burua berriro ere berrizitzea zentzu horretan. Eta hone balio dezake, bueno, pandemia garairako eta pandemiarik ez dagoenerako ere, bai, Esate baterako sekulako sesio izan baduzu lankide batekin, edo zure nagusiarekin, edo bale, pues hori jarri, baina gero ondoan jarri, gertatu zaizkizun gauza honak, ez? Lagun berriak ezagutu dituzula, edo jende berriak ezagutu duzula, ez? Bai, hombre, importantea da, hau egitea normalean emozioaren intentsitatea oso altua ez danean. Momentuan gertatu bali mazaizu, burmuinan gertatzen da oso fenomeno kuriosoa, oso azarre zaude momentuan, aktibazio bat gertatzen da burmuinaren gune batean, eta orduan zaila egiten zaigu beste gauza batzuetan pentsatzea. Baina behin emozio horren intentsitatea jetxi egiten denean. Egun batzu pasatzen direnean, ez da? Egun pare bat, edo beste ikuspegi batetik. Orduan bai iruditzen zait importantea lanketa hori egitea, etorkizunean ere, prestatu egoteko, jakiteko zerk eragin duen emozio hori, eta noski ere, ikasketa batzuk ateatzeko gertakizun horietatik. Eta gero, igual, euskeria dirudi, baina ez da euskeria, idatzi. Bai. Ez bakarrik pensamendua oso ondo dago, baina pensamendu hori jarri paperean idatzita. Bai, importantea da, ze buruan geratzen diren ideiak horre, pixkat haizea bezala edo ekea bezala geratzen dira, baina idazten dugunean fisikoa bihurtzen dugu. Eta ekintza horrekin burmuina eta motrizitatean artean dagoen erlazioa kontuan hartuta, hor pixka bat egiten duguna da pentsamenduaren intentsitatea jetxi eta beste espazio batera pasatzen dugu. Horregatik idaztea, marraztea, gorputzaren mugimendua, oso ekintza onak izaten dira, blokeatuta badugu haserre emozio bat edo tristura bat askatzeko eta intentsitatea jeisteko eta aurre egiteko. Aitor Aritzeta, Euskal Herriko Unibertsitateko psikologia irakasle da, hasi da ikasturtea. Bai. Lehendabiziko eskolak eman alditu zuia, Aitor? Bai, atzo, eta oso politi izan zen. Egia esan urtero motibatuta hasten ditut eskolak, eta urduritasun puntu batekin. Horrek adierazten dit niri motivazio puntu altua daukadala, eta gogotxuna bilela, egia esan ni gozatu egiten dut eskolak ematen. Ja, baina zer da, aktore batek, adibidez, antzerkira edo holtzara atera horretik sufritzen duen, edo, bizitzen duen urduritasunaren tankerako zerbait, zu ateratzen zara, zure plazara, ez dakit, baditu zuen holtza txikiak edo estrado txikiak, ez da? Altura txiki bat dago horra igotzen zara, eta gazteak denak zuri begira, ez da? Zuri begira eta gainera maskarillarekin. Pentsazazu, ez dituzu dekodifikatu emozio asko, ez? Baina, iaztik ja ohitura pixkat hartu dugu, eta bai, da antzeko zerbait, irakasle batek, askotan irakasleok sufritzen dugu, geure lotxak eta gure beldurrak edo jakingo dugu, esaten espero dutena, edo jakingo dut erantzuten egingo dizkiaten galderak, ez? Geure ez dakit erregulazio prozesuak martxan jarri behar ditugu, eta ez gaituzte prestatzen horretarako, Baina bai, kasu honetan behintzat nik antzerkia ere egiten dut, eta gustatzen zait, eta niretzat bada, performance edo rol bat egitea bezala, eta bai, ikasleekin konexio hori beraien ezagutzeko eta ikasteko grina esnatzea, eta kontzientzia esnatzean, eta erronka bada, eta gozatu egiten dut. Nola harrapatzen dituzu, pasaizuak eta anedota kontatu, edo nola egiten duzu zure persuasio teknika
teknikak erabiltzen dituzu, edo... Bueno, hemen sekretu bat kontatu behar dut, bai. Urtero gustatzen zain nire lehenengo eskola hastea modu oso berezi batean, bai. Eta egin ditut oso gauza kuriosoak. Aurten egin dudana izan da nire burua grabatu dut zuzeneko bat edo falso direkto bat bezala balitz, sinestaraziz ikasleei ni nintzela nire bulegoan eta aurpegia ikusten zidaten, esaten nien importante iritzi zitetela, baino ni neu bertan nengoen ikasleekin eta maskarakin agertu nintzen gelara. Eta, hor joku bat egin nuen, nire ni ordezkoarekin eta beraien autokonzeptua eta identitatearekin, eta, asko gustatu zitzaien, eta oso mezu polita bidali nien, eta iruditzen zait, lehenengo eskola sortzeko olako kultura bat, eta adierazteko zertaz dijoan, ez, ematen dudan irakasgaia, oso importantea da transmititzea mezu gardena, eta, behintzat ikasleak, iruditzen zaite, gero ikasturte bukatzen denean, eskatzen diete ebaluazioa, oso ondo hasi duten irekin, eta ni behintzat oso gustora nago. Unibertsitatean zuk harreman zuzen daukazu gazteekin, badakizu ze pentsatzen duten, ze kezka dituzten, ze joera dituzten. Eta aurreko saioan hasi ginen pixkat aztertzen nola dagoen gizartea pandemiaren ondorengo egoera honetan, eta ze eragin izan duen denongan, hasi umetatik eta Aiton Amonen ganaino, pandemiak nola eragituen guregan. Gaur bereziki foko jarri nahi dugu gazteengan, ezta? Hori da. Ze diagnostiko egingo genuke, nondik hasi gaitezke? Nola ikusten dituzu gazteak? Nik iruditzen zaitu oso importantea gizarteari transmititzea ideia bat, ez? Alde batetik aitortu beharra dago ondorio fisiko larrienak bizi izan duten gizarte taldea gureak edo helduak izan direla, baina nik uste dut psikologikoki gehien sufritu dutenak izan direla gazteek eta nerabeak, ez? Arrazoi desberdinengatik osatzen ari direlako nortzu diren eta batzuetan oso baliabide gutxi dituztelako, ez? Beti izaten dut gazteak gogoratzen ditugula zigortzeko eta bestela ahaztuak izaten direla, ez? Eta iruditzen dut oso importantea ere kontuan hartzea gazteak direla bizi garen gizartearen islada bat, ez? Eta gure gizartea asko aldatu da, ez? Esfortzuaren kultura hori, ez? Existitzen zan hauen dela urte batzuk, da nolabait desagertu egin da eta ordezkatu izan da hedonismoaren, egozentrismoaren kultura batengatik. Eta nik uste gazteak kultura horretan hasi egin direla eta horren islara ere badirela, ez? Eta gero, badago beste asunto bat, iruditzen zitela oso importantea, entzule batzuk igual gogoratuko dute, orain dela ez dakit zenbat urte, baino gaztarotik helduzarorako transizioa oso azkarra izaten zen. Lanean hasten zinen momentuan ja heldua zinen, edo lehenengo soldata irabazten zenuen, emakumeen kasuan bailekoa etortzen zanean, ez? Afrikako tributan ere hola gertatzen da, ez? Baino gaure gizarte honetan badirudi gaztaroa, nerabezaroaren transizio hori, nola ez dagoen ritualarik, asko luzatzen dela, ez? Eta topatzen ditugu 25, 26, 30 urteko gazteak oandikan erabezaroko jokabideak egiten, ez? Eta hor ikusi ditugu ere jokabide batzuk kalean pandemia dela eta oandikan helduzaroarekin lotura ez daukatenak, ez? Eta da, nire ustez ere erritoloiek desagertu egin direlako, ez? Zuk esaten duzu, gaztaroa jakina, oso gara importantea da, eta hor hainbat gauza osatzen dira, sortzen dira, eraikitzen dira. Eta gaztetasuna garrantzizkoa da hor eraikitzen delako identitatea. Hori zer da, Aitor? Zer da identitatea eraikitzea? Eriksonek esate zuen gazte batek erantzun behar duen galdera garrantzitsuena dela nor naiz ni. Eta nik uste gaztek galdera hori erantzuten diotela eta saiatzen direla erantzuten oso baliabide urriekin. Horregatik esaten dut adinean aurrea junda ere batzutan ez diogula oraindikan erantzun galdera honi. Eta galdera hori erantzun egokira ematen ez baldin zaio agertu daitezke nahaste batzuk, ez? Desegokitze horiek, ez da? Desegokitze edo arazo batzuk, ez? Adibidez, unibertsitatean, ez? Aipatzen zenuna lehenengo urtean askotan gertatzen dana da identitate talka bat, ez? Gaztaroan etorri dira pentsatuz modu batean direla, iristen dira unibertsitatean, kontrastatzen dute, beraie pentsatzen dute, beraie buruz daukaten ideia, eta puskatu egiten dira, porque ez dira sostengatzen. Ikusten dutelako beste eredu batzuk, konparatzen direlako beste batzuekin, edo asko ikusten ari garena da ere bai, gazteetan identitate difusioa esaten dana dela,
ez daukatela oso garbi nor diren, ez daukatela garbi zintzu diren beraien motivazioak, zer rol profesionala nahi duten bizi. Ez dute izan krisiarik, identitate krisiarik, eta orduan badirudi bihurtzen dutela beraien bizitza, nola esango nizuke ez, plazer inmediatoan eta hedonismoan oinarritutako errealitate bat bezala, ez. Identitate eraikuntzarako ezinbestekoa dute gazteak besteek. Horregatik hainbeste sufritu dute pandemia garaian murriztu egin zaienean aukera beste berdinkideekin egotea. Ja. Ze, identitatea eraikitzea hitz egiten dugunean zer da? Zer egingo dudan bizitza honetan, zer ikasiko dudan, zer lan egingo dudan, zein izango den nire sexu orientazioa adibidez, edo nire bidea, ez da horrelako gauzak adibidez? Azkenean, laburbilduko nuke, esanez japonerrak esaten duzen bezala, ez, ikigaia definituz, ikigaia da, zure bizitzaren zentzua, eta horretan dago, aipatzen duzuna, zelan bidea du gustuko, zeintzuk dira nere benetan betetzen hauten aisialdiekintzak, edo zerekin sentitzen naiz ni errealizatuta, edo ze portabide bitarte, edo ze pertsonekin sentitzen naiz onartuta talde batean, porque ezin dugu ahaztu, gizaki baten behar nagusienetariko bat dala filiazioa, alegia parte izatea. Eta gazteek horren behar ikaragarria daukate. Hainbeste, batzutan prest daudela egiteko gauza beraien kontra onartuak izateko. Adibidez, ikusi izan ditugun, jokabide agresiboak, edo kotxean azkarribili horregatik gertatzen dira batzutan istripuak, ez? Taldearen presioa, hain da importantea, nerabezaroan, batzutan topatu ditzazkegula gazte batzuk egiten, benetan arriskutsua diren jokabideak. Eta problema da, hau, egoeran normal baten beti da zaila, gazte batek bere identitatea eraikitze beti da prozesu zaila, eta orain are zailago izan da urte hauetan, edo hilabete luze hauetan, kontaktu gutxi izan dutelako gazte beraien artean, eta izan dituzten kontaktu horiek batzutan igual eskutuan, edo legez kanposatera ere ez naiz ausartuko, baina bintzat ez da izan arrestasunik egoera normal batean bezala, ez da, Ito? Hori da, zaildu egin dute ez, beraien prozesu normalak kakotxartean komplexua dira, krisi handiak bizitzen dituzte, egoera pandemiko batean, gehiago. Eta gainera esango nuke, azkeneko 10-20 urtetan, gertatzen ari den fenomeno bat dela, konsumismo izugarria, sare sozialarena, teknologiarena, eta horrek ere, egin duena da izan da, azpimarratu edo sakondu, pertsona arteko konexioa edo harreman gaitasun horiek. Badaude ikerketa batzuk, adierazten ari direnak, gure burmuinaren arlo soziala, empatiarekin lotu daukaten neuronak, guneak eta pixkat geldotzen bezala ari direla, harreman interpertsonal horretan gaitasuna galtzen ari garelako. Eta badaude beste ikerketa batzuk demostratu dutenak, konsumo asko daukaten gazteak, internetekoak, sare sozialerak eta berrekoak, azkenean kuriosoa da, baina bakardade sentimendu handiagoa dituzte. Eta depresiorako joera gehiago, eta lo egiteko arazo gehiago. Orduan, lotzen badugu alde batetik, nerabe bate bizitzen duen krisia, edo identitate eraikuntzan, gero, sare sozialak eta internetaren erabilera izugarria isolatzen dutena. Gero, egoera pandemikoarekin, badaukagun koktelera berean faktore asko ditugu bizkak ezkagarriak. Sare sozialen munduare oso interesgarria da. Egia da, sare sozialek gazte askori eman diete aukera beste batzuk ezagutzeko, eta hori oso interesgarria da. Harreman asko gaur egun gaztek. Adibidez, egun hauetan esan digute, ezta? Eta zer horrek ere hori jakingo duzu. Ikaslek, unibertsitatean ikasten hasiren ikaslek, pixoa bilatzeko, orain ja, ez dute itxasten igual batzu baina ez dute fakultateko kafetegian paperik itxasten esateko pixoa bixukide bilan nabil, sare sozialen bitartez egiten dute. Orduan, abantaila izugarria dauzka, baina sare sozialek arazo asko ere ekarri dituzte, adibidez, irudiarekiko dependentzia izugarria, ezta? Hor, agertzen diren irudia beti dira zoragarriak, mutiletan eska dotoreak, segaileak, ez? Eta beste arazo importante ere bai dala, nire ustez, violentziaren legitimazioa. Sare sozialetan, askotan, YouTubeen, beste internet plataforma batzuetan, ikusten da violentziaren erabilera modu legitimo bat bezala, eta zoritxarrez, gazte gutxi batzuk, ulertu dute, bere lekua topatzeko munduan, taldean,
aitortuak izateko erabili dezaketela violentzia hori, ez? Eta gero beste alde batetik, eta oso ondorio larriak ekarri dituzten sare sozialak gehiegizko erabilerak, beti kontuz, porque ados nago zurekin, Osa, nik ez dituzke debekatuko, baizik eta konturatuko, izugarria dira. Guk geuk ere gure lanerako izugarri erabiltzen ditugu, pentsa nola aldatu diren gauzak, ez? Baina, pentsasazu, hainbesterako iristeko erraztasuna izaten bali madezu, eta informazioen beste erabiltzen duzunean, eta sare sozialetan etengabe zaudenean, azkenean, kentzen dizu denbora, sakontasunez aztertzeko zure bizitzako egoerak. Modu oso azalean aztertzen dituzu, oso azkar. Eta horrek ekartzen du ere sakontzeko zailtasuna garatzea. Eta horrekin batera ekartzen du badaukagula lehenengo belaunaldia, adimen kognitiboari aztertzen digunean, abstrazio gaitasuna, memoria gaitasuna, hausnartzeko gaitasuna, aurreko belaunaldekin konparatuta lehenengo aldia da, azkeneko 100 urtetan bajoago daukatenak, ez? Orduan kontuz, oso azkarrak dira, oso erabaki azkar hartzen dituzte, baina gero gauza poliki hausnartzeko eta sakontzeko zailtasun gehiago izan dizakete. Eta sare soziali eskaintzen zaien denboraren zati bat hartu beharko lukete bere buruari begiratzeko, ezta? Dudari gabe, bere buruari begiratzeko. Aitor, etxeko lana jarriko dugu astero, badukazu etxeko lanik, ez dakit bakarrik gazteentzat, denontzat baliagarri izan daiteken etxeko lan bat, Aitor, ze proposatuko diguzu? Bai, mira, gazteetan pentsatuz, badakigu, gazteek azkar eta asko haserretzen dira, batzutan modu impulsibo batean erantzuten dutelako, eta gu ere, beraiekin asko gurasoen kontra, gurasoa dira, deabrua beraientzat, eta gurasoak ere haserretzen gara, eta bueno, azkenean nik proposatzen dudana da ariketa bat aste honetan zehar, emozioak behatzeko, eta emozioak behatzea oso importantea da norberaren autoezagutzarako eta osasun mentalarako. Eta konkretuki haserrea behatzeko eta eraldatzeko ariketa bat proposatuko dizuet. Vale. Eta oso erresa da. Da kuaderno bat hartu eta egunean zehar egun batean edo bestean haserretzen baldin bagara, edo zen arrazoiarengatik dela eta, nerabekin edo beste arrazoiengatik, kuaderno batean 7 galdera idaztea eta galdera horiei erantzutea. Eta erantzuten badiozu, ikusiko duzu nora zure haserrearen funtsari, edo funtsa edo oinarria hobeto ezagutuko zuen eta eraldatzeko gaitasuna izango zuen. Eta galdera dira. Bat, ze sentitu dut? Haserrea, morroa, ondoeza, frustrazioa, hor landuko dugu emozioak identifikatzeko eta izena jartzeko gaitasuna. Bi, ze gertatu da? Osea, deskribatu ahalik eta objektiboen gertatu dana. 3, zer da pentsatu dudana? Kontuan hartu behar dugu, emozioa sortzen du ez egoera berak, baizik eta nik egoerari buruz daukadan pentsamendua. 4, nire pentsamendua, pentsatu dena, zuzena da? 5, zer da blokeatu dana edo ezin izan dudana lortu? Haserretzen garen bakoitzean beti zerbait blokeatzen zaigu. Bestearen maitasuna lortzeko gogoa du nahia edo zer lortu nahi duguna. 6, zer behar dut? Zer da behar dudana eta lortu ez dudana? Eta horregatik igual haserretu naiz. Eta 7, azkenekoa, zertarako balio izan dit emozio hori sentitzea. Erantzuna ezertarako bada, aldatu dezaket pentsatu dudana, nahi dut aldatu. Hausnarketa egiten baldin baduzu haserretzen zaren bakoitzean, konturatuko zara nola batzuetan haserretzen zara alperrik, nahi gabe, eta mekanismo bat bezala. Eta arreta jartzen badiozu, lortuko duzu gutxiago haserretzea edo kontzientzia gehiago eukitzea. Bueno, 7 galdera dira, orain ez gara galdera guztiak errepikatzen hasiko, baina norbaitek azalpena hasi tarrapatu badu, esango dugu, zientzilikatuko dugula sare sozialetan, eta horrela jakingo du 7 galdera egin dizkigun Aitor Aritzerak aste honetarako etxeko lan gisa. Aitor, horrengo asten segiko dugu. Hori da. Besarkada bat.